Zoritxarrez, ziberbulina ez da egoera arraroa, edo nori gerta dakioke. Eta askotan, biktima ez da konturatzen ziberbulina egiten ari zaiela, edo behintzat gauzak oso oker dauden arte. Beraz, adi ondorengo jokabide eta adierazle hauekin. Sare sozialen bateko pasahitza ematea lagunen bati. Pasahitz bera erabiltzea gune askotarako. Datu pertsonalak interneten jartzea edo ikusgai egotea. Internet leku segurua dela pentsatzea. Interneten laguntza hartzea ezagutzen ez dituen pertsonak. Bat-bateko umore aldaketak, tristura eta gogorik eza eguneroko jardueretan. Erne egon jokaera hauekin, eta susmoren bat baldin baduzue, kontatu irakasle bati, etxekoei edo konfiantzazko heldu bati.